gaiz aldatuko dugu, ez? Bitartean, ez? Teknikaria dagoen bitartean, ni hasiko naiz aurkezpenarekin gure programa estuai, segida emanez, ez? Eta, ez? Hurrengo hitzaldiaren izenburua da argitaratutako ikerketa baten arabera, makulu hitzen garaiko komeriak. Bueno, uste dut, guk denok bizidun, ez, zerbait dela, ez, azken finean, zientzia egiten dugu, baina gero hori komunikatu egin behar da, ez, eta komunikatzen ez baldin badugu, ez da existitzen, guk egiten baldin badugu, eta guretzako gordetzen baldin badugu, horrek ez daka balioik, ez? Bueno, ez, izan ere, oso onak izanagatik, ikusi dugu egun hauetan, ez, behin eta berriz adierazi dute, hola, iztegi komertzialaren barruan, ez, impacturik ez baldin badaukagu, eta hola, ez, Science edo The Lancet edo olako aldizkari batzutan argitaratzen ez badugu, ez dugula errekonozimendurik jasoko, baina, bueno, baitare hortik aratago, ez, gure gertuko gizarteari egin behar diogun itzulketa hortan, haiek ulertzeko moduan ere komunikatzea, igual garrantzitsua izango da orduan. Gai horri buruz hitz egiteko, ez, hementxe dugu Uxune Martinez Mazaga, UEU-kidea bera ere, ez, seguraski, gutako askorentzat behintzat ezaguna, ez, soziologia zientzietan lizentziatua da, hainbat master ikasi ditu, baina UEU-n ere lan egin du, ez, inguma hemen, ez, behin eta berriz euskal produkzioaren inguruan agertu den datu base horretan arduraduna izan zen urte askotan zehar, ez, baina, azkeneko boladan, ez, EHUko kultura zientifikoko katedrarekin kolaboratzen du, zientzia kaieran, Euskampus Fundazioko kidea da sorreratik, eta, bueno, pixka bat, nik uste zientziaren komunikazioaren inguruan, ekarpen asko egin ditula, hitzaldi, mintegi, artikulu, gauza asko, eta gaur eukiko dugu aukera, oraintxe, pixka bat, berak eskeniko duguna jasotzeko hortan eta ikasteko, ez? Beraz, beste gabe bide emango diot. Bueno, arratsaldeon, eta eskerrik asko, latz. Arratsaldeon guztioi eta lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkiot, Iker Gazteren atzean dagoen bai batzorde koordinatzaile eta lantaldeari, programa hau, segitasmo hau aurrera eramateagatik eta baita ere gonbidapenaren gatik. Eta bestalde zuei ere eskerrak, tartetxo honetan hor zaudetelako eserita, eta zuen lanaren inguruko gauzatxo batzuk, komunikazioaren arloko zertzelada batzuk entzuten etortzeagatik, ez? Olatzek esan duen moduen, jakin badakizue, komunikaziorik gabe ez dagoela zientziarik. Hau da, denok dakizue, egiten duzuen horren xehetasunak eta baita ere emaitzak eta ez, horren berri eman behar duzuela. Esaterako artikulu zientifikoen bidez, posterren bidez, hemen egiten dituzuen ekarpenen bidez, aurkezpenak, eta dokumentazio arloan guk horreri komunikazio horrei produkzio zientifiko teknologikoa deritzogu, ez? Zientziaren komunikazioan, sarritan esaten dugu, argia ikusten ez duen ikerketak ez duela izaterik, hau da, ez dela existitzen, ez? Baina ikerketen berri ematen da, zuek ematen duzu, ez? Behintzat, alegintzen zarete horretan. Zer gertatzen da? Komunikazioa batez ere, komunikazio mota hori, akademiara begira eginda dagoela. Hau da, arloko berdinei helerazten zaiola informazio hori, ez? Eta zer gertatzen da, datuen arabera, eta hainbat ikerketek horrela esaten dute, ikertzaileok 84%, bakarrik akademiara begira egiten du komunikazioa edapena.
bai? Jakitera ematen ditu gauzak, baina bakarrik berdinen artean egiten du. Hau da, beraien kidei zuzendutako komunikazioa egiten da ekosistemara, ez? Eta zer gertatzen da, soilik 36% egiten duela esparru horretan, baina baita ere gizartera, jakitera ematen duela, zer egiten duen. Bueno, komunikazioa ez da lan erreza, niretzako behintzate ez da horrela, ez? Eta edozein dela ere eszenatokia, berdin zaite. Eta horren bueltan, beti gogoratzen dut, Bernard Shaw idazlearen esaldi bat. Bere garaian horrela esan zuen. Komunikazioaren arazorik handiena, komunikazioa bera gertatu izanaren ilusioa da. Eta, adibide txiki bat ekarri dizuet, horren hori ikusteko. You're not making any sense. Sorry, you ruined it on purpose. You know what? I'm hungry. I could really go for a peanut butter and jelly sandwich. Okay. Do you guys think you can write down some instructions and teach me how to make a peanut butter and jelly sandwich? Yeah. I'm done. Step 1. Get 2 pieces of bread out. Got 'em. Get a butter knife and get some PB. Take 1 piece of bread, spread it around with the butter knife. No, Dad, with the peanut butter. I'm just doing what it says. It says take 1 piece of bread, spread it around with the butter knife. Hold on. Get some jelly, rub it on the other half of the bread. No, Dad, open the jelly. Well, it doesn't say to do that. Put the breads together on top of each other. Take a big bite. This doesn't taste like a peanut butter and jelly sandwich. Fail. Yeah. Oh, yeah. Sorry, I had to make it extremely specific. Oh, good. I'm starving. Take 2 pieces of white bread out of the bag. Take the lid off the jar of peanut butter. Get a butter knife and stick it inside of the peanut butter jar. With the knife, scoop a bit of peanut butter out of it. That means like a lot. A bit means a lot? In my world. All right. There we go. Doing better than before, though. Open the jelly jar. Squeeze it onto the other piece of bread. No. Done. Closer. Get 2 pieces. Bueno. You're not making any sense. Ikusi duzuenez, komunikazioan esaterako 4 elementu kombinatu behar ditugu, kombinatu behar ditu egoki mesulariak. Alde batetik emezua, argia izan daitela, hizkuntza ere, tonua eta kanala. Baina beti ere hartzailea izpide izan da. Ardatz hartu behar du nok jasotzen duen informazioa. Ikusi duzue, konfiantzazko gune baten zerbait argi eta garbi azaltzea ez dela izan erraza, eta orduan olako gune baten erraza ez bada, ikerketa bat jakitera ematea, begibistakoa egitea, haren gakoak islatzea, baliteke simplea ez izatea. Ez dut hemen komunikazioari buruzko klase bat emango, baina, helburutxo batekin nator eta adieraztea zertzelada batzuk zueri agertzeko, zuen ikerketak karta joko baten bezala jokatuko bagenu, karta jokoak ja markatuta dituela, bai? Zeri begira, haren ikusgarritasunari begira zateko. Eta ez da ez igarle, ez piton izan naizelako, ez horrelako ezer, ez doain berezirik dudalako, baizik eta ikerketek eta evidentziak horrela esan dutelako. Hitzaldia prestatzen nenbilela, lehenengoko ikergazte izan nuen buruan, 2015an, Durangon, eta haren bueltan berria egunkariak horren berri eman zuen, eta maiatzaren 14an berriak azalera ekarri zuen lerroburu bat ikergazteri buruz. Ez eta horrela esaten zuen, ikerkuntzak badaki euskaraz. Bueno,
zabaldu berria eta bertan osatu egiten zuten informazioa, eta kontua da, sasoi hartako zuzendaria, Udako Euskal Unibertsitateko zuzendaria, Iñaki Alegriaren adierazpena jasotzen zituela berriak, Iñaki informatikaria da, eta Iñakik horrela esaten zuen, askotan gure alorrekoa den aditua ezagutzen dugu, agian munduko beste puntan bizi da, baina ez dakigu beste espezialitate batzuetan Euskal Herrian nor den aditua. Eta ni azkenegoko hitz hoiekin gelditu nintzen. Hau da, ez dakigu nor den aditua. Eta hemen, orokorrean, ez dakigu nortzuk diren adituak hainbat gaietan. Eta orduan, galdetu nion neure buruari, ez? Eta aldakite edabideek gutaz? Zer uste duzue? Badakite gutaz? Bai? Bueno, ikusiko dugu. Zientza nazioartera zabaltzeko eta zabaltzeak, behar horrek inpaktu handiko aldizkarien loraldia ekarri du. Sekulako loraldia, izugarria. Eta horrek zer bermatu du? Aldizkari zientifiko hauetan argitaratzen duten erakundetako zona zabaldu egin dela asko. Horren adibidea da, esaterako, aldizkari eta erakunde hauen presentzia nagusitu egin dela edabideetan. Datuei erreparatuz gero, zer ikusten da? Esaterako, estatuan argitaratutako zientzia albisten erenak baino ez duela bertako iturria. Gainontzeko 75 beste iturri batzuk ditu. Eta dira 10 aldizkari nagusietako berriak. 9 ingelesez publikatzen dute eta batek gaztelaniaz. Parkatuko duzuen nire inglesa politiko batek esaten zuen moduan, berak katalanak intimitatean hitz egiten zuela, nire inglesarekin berdin gertatzen zait. Intimitatean baina publikoan gaizki. Beraz, zeintzuk dira aldizkari hoiek? Nature, Science, The Lancet, British Medical Journal, The Journal of the American Medical Association, The New England Journal of Medicine, Proceeding of the National Academy of Science, Circulation, Cell eta Medicina Klinika. Bai? Albisten 75 10 hoietatik dator. Ez diot nik, informe bat egiten da, kirale txostena ditzen dana, eta hor jasotzen dira datu horiek besteak beste. Ospe zientifikoa lortu duten aldizkari zientifiko hauek, edabideentzako berariazko komunikazio politika indartsuak jarri zituzten martxan 1980 urtean. Eta handik 15 urtera, 1985 urtean, ikusi zen edabide nagusietan eta batez ere orokorrean, ohikoa zela zientzia atal gehienen informazioa iturri hoietatik etortzea. Kanpoko aldizkarietatik, kanpoko unibertsitateetatik, kanpoko zentroetatik. Eta zelan lortu dute hau? Ospea dute, ospe hori mantendu egin behar da, eta beraz, kazetarientzako informazioa ahalik eta xehetuena ematen dute, eta osatuena eta ondo jorratuta. Esaterako, kazetaritzarako moldetarako egokitutako prentsa oharrak prestatzen dituzte, argazkiak ematen dituzte, bideoak, infografiak, zientzialarien adierazpenak, eta baita ere, kasu askotan, zientzialari hoiekin harremanetan jartzeko bideak ere. Zer gertatzen da, edabideentzako honek bihurtu direla gustukoenak, ez? Kontua da, Sciencek ez du ematen berak argitaratzen duen guztiaren berri. Hor ere, berak badaki ze gai interesgarri izan daiteken, ero ez, berdin gertatzen da Naturen esaterako. Eta adibide bat jarriko dizuet. Aldakizue zenbat aldiz deskubritu den Marten ura dagoela? Urtero ero 2 urterik behin, Marten ura deskubritu da. Eta nire lagun astrofizikari batek esaten duen moduan, igerilekuan baino ur gehiago dago Marten, baina nik ez dut ikusi. Kontua da, horrelako berriak, behin eta berriz, horri izaten dituguloa. Kanpokoa sarri askotan, etxekoa baino ezagunagoa da.
Eta horren adibidea da, esaterako kalera bagoaz, seguru asko, baten bati esaten badigu Science, baten bateri esaten badigu Harvard Unibertsitatea, baten bateri esaten badigu NASA, ESA, hemengo ikerketa zentroak baino askoz zeragoak entzutetsuagoak egingo zaizkiela, bai? Etxe kalte beraz, ez? Bertako lan zientifikoek ez duten neurriko protagonismorik etxeko edabideetan. Kanpokoak bai ordea. Izan ere, guk ere baditugu aldizkariak esaterako, ez? Ekaia, Tantak, Zene, Sustaro, baina noizbait irakurri duzue, ero entzun duzue, Munibe aldizkarian publikatutako ikerketa baten arabera, baina orain dino ez. Eta ikusi ditzagun ere adibideak, etxean zer gertatzen da? Gaztezulo aldizkaria, zagutzen duzue Gaztezulo aldizkaria. Gaztezulo aldizkariak hainbat zientzia albiste labur kaleratzen ditu, bai? Ikusten badituzue, martxoan, apirilean eta maiatzean orain arte publikatu dituztenak, 90% kanpoko iturri bat du. Kanpoko unibertsitate bat, kanpoko aldizkari bat, eta baita ikertzaile bat. Gaztezulo. Berrian ere, hainbatetan agertzen dira iturri gisa ospe handiko aldizkariak. Hemen ekartzen dizuet bat, Science, aldizkariak, argitaratutako artikulu baten arabera beti makuluekin. Eta orain etxera joango naiz. Eta hau da guk, propio nik kudeatzen dudan blog bat. Zientzia kaiera da bera, Euskal Herriko Unibertsitateko Kultura Zientifikoko katedrarena da, egunero publikatzen dugu, 2014tik egunero eduki bat publikatzen dugu, bataz beste hilabetero gutxienez 6-7 pieza izango ditugu, kanpoko iturriak direla nagusi, hau da, kanpoko ikerketa bat ekartzen dugu. Pilpilian dagoena, eta bai izan daiteke, gurekin kolaboratzen duen zerekin, kazetari batek, ekarria, ero baita gurekin kolaboratzen duen, beste hainbat pertsonek ere, horrela egiten dute. Bai, beraz, iturria, hilabetean 6-7 aldiz, kanpokoa izaten da. Beraz, etxean ere, molde berdina jarraitzen dugu. Eluiar, denok ezagutzen duzu Eluiar, ibilbide oparokoa da, euskarazko zientzia divulgazioko, esango nuke, aintzindaria dela. Eren egun egin nuen bilaketa, jarri nuen bilatzailean Nature aldizkarian, kakotzen artean, zehatz, eta eman zizkidan 364 emaitza. Gero egin dituen beste batzuk. Kakotzik gabe, Science ipinita, zabalagoak eta askoz ere emaitza gehiago eman zidan, bai? Kopuru handiagoa. Eta telebistan, zer gertatzen da telebistan? Ikusi da egun zer gertatzen da telebistan ere. Bizitzaren mugak barneratuta ditugu, heriotza erreala dela, eta gure bizitzak zoriontasunera bideratzen ditugu 60 urtetik aurrera. Nahi dudan gauzak egiten ditu da. Sí, son más feliz. Pilo bat gauzak egiteko, bidaiak. Antes tenías que ir a picar. Denbora libre gehiago. Baina bereziki mendia, natura. Mendira juten naiz batxoetan, eta, Bakardadetik ies egitea dakiltza. Lagunduta. Nik uste dut aldeak emoten dizula esberdintasuna eta... Para el gimnasio, para relacionarme con gente, para marcharme por el día que me dé la gana. Pantaiak daude zoriontasunetik urrutzen gaituzten gauzen artean. 50 hamarkadan telebistak erakin zuen bakardadearen pandemiaren jarraipena izan da konfinamenduak eragindakoa. Que la experiencia es un grado para ser más feliz. Ikerketan parte hartu duten psikiatra eta psikologoek uste dute emozionalki jakintsuagoak garela dinonetatik aurrera. Derrigortasunei garrantziak entzen diegula. No piensas tanto las cosas en los demás, sino vivir tú. Ikerketa honen arabera diruak ez du zoriontasuna ematen. Kapitalismoak gero eta gehiago kontsumitzera eramaten gaitu eta gakoa gauza txikietan eta esperientzietan dago. Que el dinero lo único que te hace es querer comprar y comprar. Eta sare sozialak daude egungo depresio eta antsiedade kasuen atzean. Gazte kontsumitzen dituzten influencerren bizitza irrealak eta makillatuak. Sinesten badugu dana eta gazteetarako eta gauza horiek. Bizitza perfektua ez dela existitzen ikasi behar dugu Harvardeko unibertsitatearen arabera. Arazoak kanporatu, maitatu eta maitatzen dugunarekin gozatu.
Bueno, ikusi duzu ez? Harvardeko unibertsitatea, ikerketa baten arabera, bai? Bueno, jakin dezazuen, hau apirilean gaur egunen eta teleberrin emandako pieza bada, eta nik bilaketa egin nuen, ze gaia ezaguna egiten zitzaidan, eta bai Euskal Herriko Unibertsitatean eta bai Deustuko Unibertsitatean antzeko ikerketak aurkitu nituen. Baina Harvard zen bera, eta Harvardek komunikazio politika indartsu bat dauka atzean. Bai? Bueno, beraz, gurean ere, kanpokoa, bai, gaiendu egiten da. Baina goazen hasierara. Noiz izan zen lehenengoko aldizkari zientifikoa. 1665 urtean sortu zen lehenengoko aldizkari zientifikoa Frantzian, Journal des Savants, eta handik 2 hilabetera, Bretainia handian, erresuma batuan sortu zuten eurena. Philosophical Transaction ero deitzen dena, eta hau da ibilbide luzeena duen aldizkari zientifikoa. Bueno, handik 15 bat urtera, medikuntza alorreko lehenengoko aldizkari zientifikoa sortu zen. Hau ere Frantzian, eta bigarrena sortu zen Bretainia handian. Eta hainbat faktorek lagundu zuten hauen sorrerara. Barkatu. Eta zer izan zen? Bueno, alde batetik, zientziara dedikatzen zen jende kopurua hasi egin zela. Beste alde batetik, zientzialarien arteko mezutrukaketa eta hartu emana idatzizkoa zen, eta hori asko ugaritu zela. Beste kontu bat, zientzialariek esperimentuak eta egiten zituztela beste zientzialari batzuen aurrean, erakusteko zer egin zuten eta balidatzeko hori ondo zegoen, ero ez. Non egiten zuten? Zientzia elkarteetan gune hoietan, bai? Eta zientzia elkarte hoietan egiten zena zen inventariatu, ero nota hartu, ero erregistratu, zelan egiten ziren ikerketa hoiek, ez? Eta gero azkenengokoa, jakin mina piztu zela. Jenteak jakin nahi zuen zertan ibiltzen zen jente hori, eta, bueno, populazioan, bereziki, hasi zela pizten jakin mina horrekiko, ez? Eta horrek baliatu zuen aldizkari zientifikoen sorrera. Medikuntza alorrekoak sekulako arrakaste izan zuten. Eta hori dakigu arpidetzen bidez eta hartzen zirelako, eta sasoiaretako erregistroak ikusi esker eta dokumentazioa ikusten da esaterako medikuntzako aldizkari zientifikoek hain harrera ona zutela, ez zutela bakarrik, ez zirela bakarrik medikuen eskuetara joaten, baizik eta epaitegietara joaten zira, hau da, epaileek ere jakin nahi zuten, beste alde batetik abokatuek, eta beste alde batetik ere merkatariek. Merkatariak interesa zuten jakiteko osasun alorrean eta zer gertatzen zen. Esaterako, estatuan, Espainian, lehenengo aldizkari zientifikoa medikuntza alorrekoa izan zen. Ordutik ona, ia 4 mende pasatu dira, ia. 375 urte, horrelako zerbait, ez? Ordutik ona, 358 zer. Ordutik ona, argitalpeneko puruak gora egindu nabarmen, baina oso nabarmen. Bueno, ia 4 mende pasatu dira. Eta gero eta espezializatuagoak dira, gero eta teknikoagoak, gero eta zailagoak irakurtzeko, eta, bueno, esan dezakegu literatura hori kakotzen artean gutxien batzuentzako dala, ez? Bere ezaugarri hoiengatik. Egia da, aldizkari zientifikoen funtzioak ez direla aldatu lehena sortu zenetik. Eta 4 funtzio nagusi dituzte aldizkari zientifikoak. Alde batetik, erregistroa, inventarioa egiten dute, ikerkuntzaren inventarioa. Hau da, zeintzuk izan diren metodoak, zeintzuk izan diren laginak, zeintzuk izan diren prozesuak, zeintzuk izan diren emaitzak. Egiaztapena, egiaztatu egiten dute, bintzat hori eginden lan hori egokia dela, eta, bueno, neurri jakin batzuen arabera egin dela. Zabalkundea, bai, zabaldu egiten dituzte, jaso egiten dituzte emaitzak eta horren berri ematen dute. Eta 4. artxiboa, bai? Baina, bueno, kontu guztietan bezala, oro ez da urre. Eta lehen esan dizuet, zuen ikerketak
karta joko bat balitz, kartak markatuta dituzuela, jada, bai? Zergatik? Zergatik dute zer batzuk, ikerketa batzuk, artikulu batzuk, ikusgarritasun gehiago beste batzuk baino? Zegaitik aipatzen dira gehiago? Bueno, badaude adierazle batzuk, asko dira adierazleak eta faktoreak, baina nik batzuk planteatuko dizkizuet hemen, bai? Eta lehenengoa da politika. Zer gertatzen da? Bueno, ikerkuntza eta zientziaren arloko politikek zehaztu egiten dutela ikerketa baten ikusgarritasuna, ero ez. Zergatik? Bueno, politikek estrategiak, arlo estrategikoak izendatzen dituztelako, bai? Eta arlo estrategiko horrek lehenestu egiten dira. Hori dela eta, bueno, batzuk izango dute zuen ikerketak arlo estrategiko hoiekin bat egiten badu, aukera gehiago izango du, ikusgarritasuna izateko. Eta adibide bat jarriko dizuet. Urtarrilean, Bidebarrieta liburutegian egon nintzen hitzaldi baten. Hitzaldia zen intsektuen gainberari buruzkoa. Eta hizlaria zen Unai Ugalde, bera erretiratuta dago, biologo, mikrobiologoa, eta kontua da, bueno, berak azaldu zigula zein den intsektuen egoera, ez? Kaskarra, gainbera. Berak eman zuen hitzaldia, eta publikoko pertsona batek galdetu zion. Eta egoera hori zein da, ez dago atzera bueltarik, hain gaizki gaude, zein da momentu honetan. Inflexio puntua pasatu dugu, berak grafika bat aurkeztu zuen, non ikusten zen gainbera, eta esaten zuen inflexio puntu hau gainditzen badugu, ez dago atzera bueltarik. Galduta gaude. Orduan publikotik batek esan zion. Galduta gaude ja, inflexio puntu hori pasatu dugu, eta berak esan zuen ez dakit, ezin dizuet esan. Ikerketek ez digute zer esaten, ez dago horren inguruko ikerketarik, jente hasi izan murmurka, eta baina zelan da posible, baina honek eragina du gure bizitzan, gure iraupenean, zelan da posible? Eta berak esan zuen. 10.000 ikertzaile ditugu, tximino espezie bat ikertzen, baina entomologo bakarra daukagu 10.000 intsektu espezie ikertzen. Ez da lehentasuna. Bai? Bueno, adibide hori ekarri nahi nizuen, berak esandakoa, ez? Eta zer gertatzen da, bueno, agintariek izendatzen dituzten eremu zehatzekin bat egiten badugu, gure ikerketak, presentzia gehiago izan dezakegula, ikusgarritasun gehiago izan dezakela, gure artikuluek, gure ikerketak, bai, beste kontu bat, ikergaiak. Bueno, ikergaiak direla eta bi jakintza multzo nagusietan sailkatzen da ikerkuntza, haien izaerari kontuan ero, haien arloari erreparatuz gero. Zeintzuk dira, bat da STM, hau da, zientziak, teknologia eta medikuntza gaiak, eta bigarren jakintza multzo handia da SSH deritzoguna. Eta hor zertzu daude, gizarte zientziak, artea eta humanitateak. Zer gertatzen da lehenengo jakintza multzo arlo horretan? Bueno, multzo horretan normalean nobedadeak plazaratzen dira nagusiki. Ikerketa horiek, bai, beti lorpenak, aurkikuntzak, emaitza esanguratsuak eta abar plazaratzen dute. Batez ere, aldizkarietan ematen dira horren berri, ingelesez argitaratzen dira, eta horien artean beti daude argitaratze komertzialak, bai? Aldizkari horren jabetza, normalean argitaratze komertzialena izaten da. Multzo honetako ikerketek inpaktu azkarragoa dute, bai? Baita industrian eta enpresan, eta ikusgarritasun handiagoa lortzen dute. Beste taldekoak, gizarte zientziak, artea eta humanitateen kasuan, aldiz, horretan gehien bat, beste gauza bat ematen da jakitera, eta da prozesuak ikertzen dituzte, fenomeno baten segidako faseen lortutako emaitzak, eta abar, ez? Eta kasu honetan, emaitzak aldizkarietan argitaratzen dira, baita ere liburuetan argitaratzen da. Eta zer gertatzen da? Hoien atzean dauden argitaletxeak normalean ez dira komertzialak. Normalean izaten dira bestelako etxe batzuk, ez? Eta izaten dira erakunde publiko-pribatuak, asmorik gabeko erakundeak,
Ikerketa hauen indexazio proportzioa ere datu base handietan askoz txikiagoa da, eta ondorioz ikusgarritasun txikiagoa, murritzago izaten dute, eta hedabideetan presentzia ere eskasagoa izaten da. Beraz, zientzia, teknologia eta medikuntza jakintza multzoko gaiekin lan egiten baduzue, baliteke ikusgarritasun gehiago izatea zuen lanak. Beste alde batetik, aldizkari mota, 3 aldizkari mota daude zientzia komunikazioan. Alde batetik erdigunekoak, beste alde batetik emergenteak, eta 3. periferikoak. Zeintzuk dira erdigunekoak? Euren etxea, argitaletxeak, Ipar Amerikan, Europako mendebaldean daudenak. Bai? Hoietan, aldizkari hoietan argitaratuz gero, ikusgarritasun, indexazio maila 142koa da. Bai? Besteekin parekatuta. Aldiz, aldizkari emergente baten, zertu eskero, argitaratu eskero, emergenteak zeintzuk dira. Basaterako kokapena, aldizkari horiek, Brasilekoak dira, Errusiakoak, Indiakoak, Txinakoak, Hegoaldekoak eta Hego Koreakoak. Bai? Merkatuaren 125 eurena da, eta horretan argitaratzen den artikuluen indexazio maila 121koa da. Eta gero daude gainontzekoak. Erdigunekoetan eta emergenteetan ingelesez publikatzen da. Eta gero daude periferikoak. Periferikoak zeintzuk dira? Gainontzeko guztiak. Eta gainontzeko guzti horietan zer gertatzen da? Normalean ez da ingelesez argitaratzen, baizik eta herrialdeko hizkuntzetan argitaratzen da. Eta dakizuen moduen, imaginatuko duzuen moduen, askoz ikusgarritasun gutxiago dute, datu base handietan indexazio maila txikiagoa da, bai? Beraz, segun non publikatu behar duzuen enora jotzen duzuen, ikusgarritasun bat beste bat izango duzuen. Beste kontu bat, artikulu kopurua, bai? Sekuleko uholdea dago. Badakizue, une honetan, Euskal Autonomia Elkartean, zenbat artikulu publikatzen diren? 8.000ko langa pasatu dugu. Orduro artikulu bat publikatzen da, batez beste. Orduro, egunero. Bai? Bueno, zer da kontua? 1974 urtean, egizen kalkulo bat, ikusteko zenbat argitaratzen zen, eta ikusi zen, sasoiaretan, urtero, 750.000 artikulu publikatzen zirela urtero. Bai? Gutxi gora bera, bataz beste, orduko 85 artikulu. Zer gertatzen zen, sasoiaretan, ekoizpena bikoiztu egiten zela, 18-20 urte tarte horretan bikoiztu egiten zen. Gaur egun, produkzio zientifikoa bikoiztu egiten da 8-10 urteren tartean. Hori dela eta, iaz, 3.800.000 artikulu publikatu ziren munduan. Bai, zer suposatzen du? 424 artikulu orduro. 74. urtean, 85, gaur egun, 424 artikulu. Uholde bat da. No jarriko dio arreta hainbeste edukiri. Aukera adik badaukagu? Badakizue, gure ahalmena arreta mantentzeko mugatua dela. Gure interesa ere mugatua da. Beraz zer egiten dugu hainbeste konturekin. Bai? Norbaitek irakurtzen du? Igual balio du datu baseek eta horrelako proiektuetarako eta korpusak emateko eta horretarako, bai, beti ateratzen diogu etekin bat, ez? Baina ikusi dezazuen. Beste kontu bat, ustearen efektuak. Ustearen efektua da isuri kognitibo bat, esan dezakegu, eta normalean izaten da, ikerketa baten entzunez esaten digutenean, ikerketa baten buruz hitz egiten digutenean, datu zehatzak ezagutu gabe, zenbait sinesmen eta aurreiritzitan oinarrituta, sarritan egiten da ideia bat, asoziazio bat egiten da pentsaturik, ikerketa bat,
talde jakin batekin lotzen da, ez? Eta suposatzen da interes jakin batzuen mende egoten dela. Esaterako, finantziazioa bada bankuetxe handi batena, bai? Normalean horrelako sinesmen bat sortzen da, ero uste efektuak zer egiten du. Horrek ikerketak nolabait apaldu egiten dira, bai? Ez dira hainbeste zabaltzen, bai? Normalean lausotu egiten da, komunikazioaren ingurukoa. Beraz, ustearen efektuak ere badauka zerikusia ikerketa baten eta lan baten ikusgarritasunean. Eta azkenean, zabalkundeak. Nik daukate lagun bat kazetaria dela, eta berak hainbat gaietako artikuluak eta idazten ditu, eta hizketan egoten garenean, berak esaten di, Zune, eske ikerketan dana da marabillosua. Esaten, marabillosua da. Zuek plazaratzen dituzue emaitzak. Eta emaitza danak dira harrigarriak, esanguratsuak, fenomenalak, dena osatzen duzue. Esaten du, eske, ez dakit, arrakasta horren formula nahiko nuke, ez? Zein da gakoa? Beti esaten, zein da gakoa? Emaitzak ematen didazue, eta esaten duzue, hau eta hori egin duzuela, baina zelan egin duzue, esaten dit, ez? Horri bilten gara, tirabira, ni ere berarekin hor diskutitzen, kasetaritza zelako kaskarra den, eta zer egiten duten, eta horri bilten gara. Kontua da, berak esaten du ez duela lortzen arrakasta horren formula aurkitzen. Ikerketa baten arrakasta formula ez dakiela. Ibilbide horretan ez dago akatsik, ibilbide horretan ez dago utzik, ibilbide horretan ez duzue arazorik. Zelan egin diozue aurre arazori? Ez aidazu, ez? Zenik ere arazoak ditut. Baina horren berri ez dugu ematen. Ez. Argitaratzen dugunean artikulu bat normalean, argitaratzen dugu eta primeran, kurrikulunera, ez daki zer, valorazioa eta hori. Baina horren zabalkundea, horren berri ematea, normalean, ikertzaileak, instituzioaren esku uzten du. Normalean, unibertsitatea, baliketeke ikerketa zentroa, baliteke saia, departamentua, eta batzutan ez dago hor, ez dago mediorik, ez dago baliabiderik, eta ez dago plangintzarik. Beste lehentasun batzuk daude. Beraz, komunikazioa, ikertzaileen 94 beste batzuen esku uzten du. Eta honetan pare bat tesi daude. Hau esaten duela, datu honek ematen dituztela eta. Ikerketa proiektuak, diru laguntza jasotzen ditugu, bai Europatik, bai estatutik, bai gobernutik, hemengo gobernuetatik eta ikerketa proiektuak. Ikerketa proiektu honen berri eman behar da. Sarri askoten eta azkenengoko urteetan esan egiten dute gainera, irizpidetako bada, ikerkuntza horren berri eman behar dutela. Gauza errezak egin daitezke. Esaterako webgune bat zabaldu, ikerkuntza horren berri emateko. Bai? Aldago webgunerik non ikerketa jakinen berri ematen duen? Ez. Eta duten gutxien batzuk badute, eta sarri askotan informazioa egoten da giltzaperatuta. Ez da informazioa zabalik egoten. Beraz, euren ibilbidearen berri ematen dutenek aukera gehiago dute, ero ikusgarritasuna areagotzeko. Beraz, honek eraginak ditu. Lehen komentatu dugu, ez dena jakitera maten, ez dela existitzen, eta dakartzen dizuet esaldi bat, 2017an esan zuena Juan Ignacio Pérez Iglesias, bera biologoa da, fisiologiako katedraduna UPV-HUn, eta nire zuzendaria da, eta ekarri behar nuen, bestela, bakizu ezer gertatzen den. Eta berak horrela esan zuen, eremu publikoan ez dagoena, ez da existitzen. Existitzen ez dena, ez da ezagutzen. Ezagutzen ez dena, ez da baloratzen. Baloratzen ez dena,
ez da eskatzen, eta eskatzen ez dena, ez da finantzatzen. Bai? Beraz, agertu egin behar gara plaza publikoan. Bai? Bueno, eta kontua da, nik hitz egin dut, eta esango didezu, bale, eta zein da gakoa? Non dago behar duguna? Zein da gakoa? Ba, auskalo zein da gakoa? To be or not to be. That is the question. Sorry. I mean, yes, but if you don't mind a note, to be or not to be. To be or... Sorry. I just... Sorry, Papa, hi. I couldn't help it, I was just overhearing. Really not. Try this. To be or not to be, that is the question. No. To be or not. No, to be or... Not, it's a choice. Or not to be. Yeah, to be or... Sorry. These film stars, they don't really know. Look, to be or not to be. That is the question. So to be or not to be. To be or not... Time out. Sorry. Calm down, right? It's simple. Or... Don't lose focus. To be or not to be, that is the question. That, land on it. Just to be or not, that is the question. And I suppose... Sit on it. No, idiots. To be or not to be, that is the question. To be or not to be. Lend me your ears. To be or not to be, that is the question. To be or not to be? That is the question. Might I have a word? I hope you don't mind. Just a minute. To be or not to be, that is the question. Bueno, non dago gakoa, ez? Bueno, ez dizuet esango formula magikorik dagoenik, ze ez dago formula magikorik. Beraz, nik bakarrik 6 aholku emango dizkizuet. Bai? To be. Bai, to be, bai, baina. Lehenengoa. Hasi hurbiletik. Eta esango dizuet. Ona etorri zaretenok egin dituzue aurkezpenak, ez? Zer gehiago egin duzue? Artikuluak idatzi dituzue? Bale. Berrerabileko dituzue? Ala utziko dituzue hor? Horrek berrerabil daitezke. UEUk atarako du argitalpen bat ekarpen guzti hoiekin. Inguma datu basean sartuko dira eta hortze geldituko da. Eta hor utziko duzue? Kieto. Jazta, ez? Torri naizona, egin dut aurkezpena, ekarpena egin dut eta gainera argitalpen baten zertu dute, eta hortze geldituko da. Zuek jakingo duzue bakarrik, eta oso gutxik gehiago. Ze hor geldituko da, ostonduta. Ez baduzue, esaten, egin duzuena. Beraz, hasi hurbiletik. Tesia egin duzuela, jakinarazi. Nora? Sailera, departamentura, unibertsitatean bertan dagoen kultura zientifikoko unitateak, unibertsitate guztiak, ia guztiak dute, kultura zientifikoko unitatea. Euskal Herriko Unibertsitateak, Nafarroko Unibertsitate Publikoak, Nafarroko Unibertsitateak, eta baldin ez badu, prentza bulegoak. Atea jo, eta esan kaixo, ni naiz ez dakin hor, lan hau egin dut, oinarrian hau ikertu dut,
eta nahi baldin baduzue, prest nago horren berri emateko. Beraz, jo hurbilera. Mailak idazten uste dut ohituta gaudela guztiok, ez? Bai, idatzi. Eta bidali. Bai? Beste bat, urrunagoa. Eta, parkatu, hurbiletik ere. Baten bat ondarrukoa, hemen? Bai. Ondarrun dago zientziaren giltzak elkartea. Hilero, zientzia zerak egiten dituzte. Hitzaldiak egiten dituzte. Orain, Pint of Science egongo dela, esaterako tabernetan eta hitzaldiak egingo dituzte. Bai? Islarien bila goten dira. Zientziaren giltzak. Jo bertara. Zarauzko norbait? Zarautzon, elkartea daukazue bertan. Berdin, zientzia zabaltzeko eta divulgatzeko programa dute. Islariak bilatzen dituzte. Beasain, Ordizia, hor ere badago, beste elkarte bat, zientziaren divulgazioan ibilten dana. Parkatu, baina izenaz beti erratu egitenaz. Lemnikasta, Lemskasta, hor ere badaukazue. Bergara, baten bat, Bergaran museoa, laboratorium museoa daukazue, eta bertan ere, hitzaldi zikloak eta egiten dituzte, eta islari bila ibiltzen dira. Bai? Beraz, hurbilen badaukazue ere, aprobetxatu. Bai? Eta urrunago joan ezkero, nora joan? Ueura, ueuk elkarrizketak egiten dizkie ikertzaile gaztei. Berriak plazaratzen ditu. Bidali mail bat, esanez, klok, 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 hau lan hau egin dut, honetan oneri buruz da, honi buruz da, eta nahi baduzue, zerbait egitea ni prest nago horren berri moteko. Elhuyar aldizkarira. Elhuyar aldizkariak dauka gai librean atala. Horrez gain, lehiaketa bat izaten du urtero. Eta horra, aurkeztu aldira, bai doktorego tesietan oinarritutako artikuluak, bai, eta bestelakoak ere. Hor daukazue beste ate bat. Kultura zientifikoko katedra, Euskal Herriko Unibertsitatean. 4 blog ditugu. Bat euskeraz, 2 gaztelaniaz eta bat ingelesez. Egunero publikatzen dugu. Egunero, horrek esan nahi du, abuztuan ere, zapatu, igandeetan ere. Guk edukiak pilatzen ditugu. Eta hemen esaterako kolaboratzaileak daude eta zin egin dezakete, horrela dela. Idatzi, bai, bidali, argitaratzen ditugu. Esaterako nik atzo editatu nuen artikulu bat master amaierako lan baten inguruan. Ikasle bat izan zen, gurekin jarri zen harremanetan, esan zigun master hau egin dut, honako lana egin dut, azaldu zigun, eta landu dugu artikulu bat, eta datorren astean publikatuko da. Master amaierako lan bat. Hortik ere, atera daiteke. Zer gehiago? Irratia, La Mekanika el Karakol. Eba Caballero, oso kasetari ona eta zabala idatzi egiten duzuena, eta berarekin harremanetan jarri. Norteko ferrokarrila, Willyrekin. Willy ere oso benetan adeitsua eta arretatsua da. Eta interesa jartzen du. Bai? Euskadi Irratiko Faktoria, astelenero, zientziako atal bat dute. Astelenero. Idatzi, kasetariak deitu egiten digute. Eta honen inguruan, eta badaukazu baten berri, eta zer interesgarria, eta zerak, helbideak webgunean aurkitu daitezke, bai? Partekatu informazioa. Partekatu informazioa, sare sozialetan baduzue, partekatu informazioa. Artizarra, UEUko sare sozialean, bertan ere, horrelako gauzak eta zertu daitezke. Eta esango didazu, bai, eta zer partekatuko du nik Instagramen? Argazkia testu batekin. Esango dizu eta adibide bat. Kultura zientifikoko masterrean klaseak ematen nituen, oindala pare bat urte, eta ikasle bat nuen, Maite González. Maite, agronomian ingenieria zan. Doktoregoa egin zuen, doktorego kanpoko egonaldia ere egin zuen, eta gero, gelditu zen
lanbarik, zuen aurkitu non kokatu, eta masterra egiten zegoen. Eta orduan, hor komunikazioa eta landu genuen, eta berak Twitter kontua zuen. Eta estrategia planifikatu genuen, eta orduan berak egiten zuena zan bere Twitter kontuan eta Instagramen, maastiekin eta lan egiten zuenez, joaten zen maastietara, eta esaten, mahatzak zituen somorroak, esaten zuen, behitu, somorro hau aurkitu dut, eta hau ikusten baduzue, onako eta onako intsektua da, hau egiten du, gauza simpleak. Horriak, mahatzaren horriak, kolorea aldatu zaio, hau gaizorik dago, zergatik dago gauz. Mezu simpleak bidaltzen zituen, mezu simpleak. Gaur, enpresa baten dago lanean, ardo bat egiten duena, eta Twitterretik harrapatu zuten. Hau da, deitu egin zioten propio esaner. Toriko zara elkarrizketa batera? Eta berak esaten zidan, eta ez dut lortu nire lanarekin aurrera botatzea honekin. Zergatik, jakinarazi egiten zuela, lan horretan aditua zela, eta jakituna zela. Beraz, partekatu. Laugarrena, parte hartu. Parte hartu duzue, honetan, baina beste hainbat gauza daude parte hartzeko, simpleak. Txiokatu zure tesia, 6 mezutan. Hilotesis, txiokatu zure tesia, 20 mezutan. Lehena, Udak Euskal Unibertsitatearena. Bigarrena, Kruerena. Estatu mailako unibertsitateen errektoren taldearena. Luiar aldizkariko lehiaketan. Parte hartu. Esaterako, orain, doktorego eskolak urtero egiten ditu jardunaldiak. Obiedon izango dira urtengoak. Unibertsitate bakoitzetik joaten dira 2 doktoregai jakintzarlo bakoitzetik. EH1 arazoekin ibili dira, jentea bidaltzeko. Euren lanak ezagutarazten emateko. Eta gainera, zerak ordainduta. Oda, gastuak eta ordainduta. Nafarroko Unibertsitate Publikoak, Nafarroko Unibertsitateak badute ere, tesiak, kontatu zure tesia 3 minututan. Parte hartu. Bueno. Agertu burua. Agertu. Jarri zaitezte biztan. Idatzi ezazue. Badaituzue agerkari digitalak. Sustatu, Zuzeu, The Conversation, Tolosaldeko Ataria, Arabako Alea. Hor, idatzi daiteke eta bidali artikulua. Eta eman jakitera herritarrei zertan zabiltzaten. Beraz, hasi hurbiletik, jo urrunago, partekatu, parte hartu eta agertu burua. Ze bestela, inork ez du egingo zuengatik. Eta jarraituko dugu Harvardeko Unibertsitateko ikerketa horretan autore ero egile gehiago daude emaitzak baino, ikusten. Eta gureak direnak, etxekalte, ez ditugu ikusiko. Denbora ematen du lan honek. Hori egia da. Esfortzua ere. Lana da. Baina pentsatu ezazue inbertsio bat dela. Eta gauza batekin amaituko dut. Eta esanez, inork ez daki zein interesgarria den zerbait, edo nor den aditua, ez badugu horren arrastorik. Beraz, utzi arrastoa. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Uxune. Zakit publikotik galderaik baute da hon, eta inor? Bai, Josu. Klasiko bat, barkatu. Eskerrik asko zune, iruditzen zait oso ondo kokatu duzula gaia. Ni komunikaziotik nator eta oso ondo kokatu duzu, zoragarri. Ukitu dituzun arloak funtseskoa dira. Eta ideia nagusiak oso
oso egokiak iruditu zaizkit. Ez du galderarik egingo, gehiago izango da, komentario txiki bat. Agertu duzun Juan Ignacio Pérez Iglesiasen aipua eta horren inguruko ideia guztia iruditu zait klabea. Atzo bertan, hemengo inaugurazioan, erakutsi ziguten, gure instituzioen politika zientifikoa nondik doan, eta besteak beste, kanpoko ikerlariak ekartzea da helburua. Jakina, ikerketa kanpoan egiten bada, kanpokoak beharko ditugu. Eta ez badugu gurea jakinarazten, horrekin jarraituko dugu, ez da instituzioen politika, da gizartearen politika oso bat. Eta orduan gizarteari zuzendu behar zaizkio. Eta azken komentario bat egin nahi nuke, aldizkariak aipatu dituzu, argitalpenak, ingelesez eta abar. Horren, perversioetako bat zein dan, esan duzu moduan, gune gogorreko aldizkari horietan ia dena ingelesez argitaratzen da. Baina ez da bakarrik 6 hizkuntzatan argitaratzen den. Nork argitaratzen duen. Gune horretan ikerlari gehien argitaratzen duten ikerlaria dira herrialde anglosaxoietakoak. Dira estatu batuarrak, dira ingelesak, australiarrak. Hoie dira. Ikerlari gehiago daude estatu batuetan, Txinan desente gehiago. Estatu batuetan 1,000,000 bat eta piko ikerlari daude, Txinan 2,000,000 eta piko daude, 1,000,000 bat gehiago. Baina ikerlari txinatarrek ez dute inbeste argitaratzen hor, hizkuntzagatik. Europan zer gertatzen da? Europako batzordea daramatza 40 urte, milaka eta milaka milioi ikerketara dedikatzen, ze herrialdek eramaten ditu proiektu gehien. Erresuma Batuak. Erresuma Batuak ikerlari gehiago ditu beste herrialde baino, ez Alemaniak gehiago ditu, baina ez da inbeste diru eskuratzen. Orduan gaiak benetan garrantzi oso handia du, eta zoriondu nahi dizut oso ondo kokatu duzulako. Eskerrik asko. Bai, arratsaldeon eta mila esker benetan nire kasuan ez nator komunikaziotik eta orduan oso aberasgarria suertatu zait. Ni bakarrik nahi nuen plazaratu gogoeta bat, hainbeste animatu dezunez komunikatzera, ez da? Nik ere komunikatu nahi nuen, zure aurkezpenak eragin didana, ez da? Oso idea sinplea da. Seguro pasatzea izula burutik, baina entzunez dizudanez, ez da? Hemen bota dituzun 6 puntu hauek eta lana da, inbertsio bada, komunikazioaren garrantzia, aipatu dituzun tresnak, oso gieruten zaizkit. Claro, neri, ez dut uste neri izango denik, oso latzea iruditzen zait norberak egitea hori, ez? Gainera dago pudorearen hori, eta deitu dionik Euskal Irratikoari izago egin dut. Orduan, gogoeta oso sinplea da, ikerketa ez da bakarka izaten. Daude ikerketa taldea, dago tezu zuzendari bat, horrek luze emango luke ez da, baina naiz osartuko. Daude masterreko zuzendariak, eta adibidez buratzen nahi zait ikerketa taldea. Esan nahi dut, hain garrantzitsua den komunikazioaren gai hau, hartu beharko lukete bere gain sareek egiturek. Norbanakoaren sorbaldaren gainean utzi gabe hain gakoa den ardura baten pisua, ez? Bere sorbaldan bakarrik ez ustea esan nahi dut, ez da? Planteatu zuen gogoeta hau, zabalduko balitz, sare, sail, ikerketa zentru, ikerketa instituto, ikerketa talde, tesi duzendari, eta baretan, uste teuki dezakela eragin biderkatzailea, eta neri, eta ez dut uste, bakarrik neri, iruteko zaidanik, gogorra iruditzen zait norberak erakustea bere gorputza hemen ondartzan, ez da? Inorek eskatu gabe, ez? Eta horrela da, Aitor? Ideala izango litzateke ikerkete saietan eta baita ikerketa zentroetan ikerketa zentroetan egon badaude komunikazio arduradunak. Gertatzen dena da sarri askotan ez direla komunikazio alorrekoak. Ez dira, gaur egun Euskal Herrian gutxi dira. Dira espezialitatero ikerketa zentro horretako ikertzaile bat non partekatzen ditu bere zereginak gehi gainera erakundearen komunikazioa ero, ez? Ideala hori litzateke. Baina esaterako tesien kasuan zuk ez baduzu esaten, zure zuzendariak ez du esango, eta ez dut uste sailean departamentuak ere hartuko lukenik horren ardura.
Egia da ideala hori litzatekela. Baina, eta egia da lotza ematen duela. Baina pentsatu ezazue alde bietarako onura dela, Lagun batek esaten duen moduan, bakarrik abantaiak ikusten dizkiot. Ze komunikabideek behar dute adituen berri izan, agendetan behar dituzte. Eta esaterako adibide bat ipiniko dizuet, pandemia garaikoa. Pandemia garaian, lehen artikulua, oraindino izena ere zegoenean, eta virusa zerretezan, zerrezotezan, eta hori txinan zerbait gertatzen zuen, lehenengoko divulgazio artikulua Miren Basarasek egin zuen. Miren Basarasek deitu gintuen eta esan zidan usune. Egonaiz hau begiratzen eta artikulu bat egin behar dut, ez dakitaz, egonaiz begiratzen eta hori, eta, bueno, idatzizun artikulua eta blogean zientzia kaieran euskaraz argitaratu zuen, bai? Nik normalean gero guk egiten duguna Twitterretik zabaldu, Facebooketik zabaldu eta hori. Twitterren heldu zitzaigun Japoniako mezu bat. Japoniako zer batena, pertsona batena esanez, eskerrik asko. Hau da, aurkitu dudan lehen artikulua honen inguruan. Eta oso adierazgarria da. Hori gertatu zen, nik esan nuen, eskerrik asko, eta gainera, erabili genituen itzultzaile automatikoak, eskerrak emoteko bere hizkuntzan eta elkar ulertzeko, eta horri biliginan. Berriako kazetari batek hartu zuen, txio trukaketa, eta eraman zuen, berriara, esan ezer gertatu zen. Euskerazko artikulu batek izan du jartzunak, Miren Basaras bihurtu izan da, aditu bat, gai honetan, hau da beraren gana jo izan dugu. Bai? Orduan, agertu zuen bere burua. Koste egiten dela? Bai, baina onurak ditu. Bai? Beste kasu bat esango dizuet, eta hau da, ikertzaile bat, Diana Kor Zelanda berrikoa da, eta bere ikerketa gaia oso zehatza da. Eta da, Afrikan dagoen Victoria Lakuko armi-arma jauzilari berezi baten kognizioa ikertzen du. Zango didazue, ez dela zehatza. Bueno, Dianak kontatzen du, bera sentitzen zala oso bakarrik. Bere gaia, imaginatu, espezie bat, armi-arma jauzilari bat, Afrikako kantoi baten aurkitzen zena eta hori, ez? Finantziazio gabe gelditzen ari zen, eta kontua da, nahiko larri, eta baitz egin beharko dut ikerketa. Orduan okurritu zitzaion, etxera bueltatu zen egun baten, Zelanda berrian, ikusi zuen ate ondoan armi-arma sarea zegoela. Dartu zuen, eta sare hori hasi zen grabatzen. Eta zen, ikusten duzu armi-arma hori? Armi-arma hori da, ez daki zer, eta bestia, eta hori. Ikusten duzu zelan egiten duen sarea, eta gero kotxean aurkitu zuen, kotxe barruan aurkitu zuen beste zer bat. Eta grabatu egin zuen, bota egin zuen hori. Bai? Sareetara. Eta horrelako gauzatxoak egiten hasi zen. Unibertsitateak ikusi egin zuen, eta unibertsitateak zabaldu egin zion. Diana Kor, gure zera, gure ikertzailea, gainera izena jarri zioten, Dr. Spider, eta hori. Zer gertatu zen? Nun egiten ditugu bilaketak, informazioa nun bilatzen dugu? Interneten. Batek jarri zuen Spider, eta gertu zen Diana. Eta jentea hasi zen, konbidatzen kongresuetara, eta esan zuen, horri esker aurkitu nituen beste espezie batzuetako zerak ikertzaileak non kognizioa ere aztertzen zuten, lortu dut beste bide batetik, beste ikerketa talde batzuekin eta harremanetan jartzea, eta gaur egun ikertzen jarraitzen du. Agertu behar dela, lotza ematen digula, gauza simpleetatik hasi algara. Ze hortik gorago ez dago, ez dago. Baina justo ez dira ikergazteak. Ez, bueno... Eta uste ikergazteek beste bultzada bat beharko lukete. Bai, egia da, egiturak beharko lukela beste zerbait hau guztia gauzatzeko. Hori egia da, Hori egia da. Bai, baina ez dago. Ez dago, eta
badaude planteamentuak, badaude plangintzak, unibertsitatean nik ikusi ditut eskaerak eta, baina esan dezakegu, ez dela lehenesten den gauza bat. Beste gauza batzuk lehenesten dira. Eta nire uste okerra da, baina hori, ni hauts bakarra naiz. Bueno, bukatzen jungo geaz, ez dakit, oso interesgarria da, baina bosterdietan beste saioa daukagu baita, nik uste dut osasun mentalaren ingurukoa, eta oso interesgarria, eta igual komunetik pasatzeko eta etentxo bat behar dugu. Beraz, eskerrik asko Uxune, barkatu Kepa, nik ere banitxun galdera batzuk eta, baina uste dut merezi duela jarraitzeak eta galdetuko izkizu gero edo, bueno, txalo bat.